Bertso sorta bat kantauko dugu Gurruta biok. Bertso sorta hau izango da, Patxiraola bertsolari Zaldibiarrak idatzitako bertso sorta bat. Hemen Zaldibiko batzuk ikusitu sartzen, eta ezautuko duzu seguro. Eta, bertso sorta hau da idatzita 1975ko azaron. Etorreko zitzaizuen burura, seguro, Franco hiltzan garaia izan zala. Eta kontua da horrein zala, Franco hiltzeko zorin zehola, bazkari bat, han Zaldibin oiduiko txabola, Zaldibiko ezagutuko duzue, txabola badan aralerren da ona, eta gaur egun erabiltzen da oraindik. Eta nintzuten bazkari handi bat, hainbat bertsolari tarten, musikarik, Zaldibiko jendea. Eta kontu, Franco hil eta handik pare bat egunetara edo Zaldibin, jende pila bat atxilotu zuten bazkari horren harira. Atxilotu zuten Patxiraola bera ere tarten, eta, bera atxilotzeaz gain, torturatu zuten, eta orduan berak idatzi zituen bertso pila bat gertakari horren ingurun, gero askeatea zian, fiantza bat pagatuta. Gero eraman gintuzten alderdi banata, prestaturik zeukaten niretzako planta. Txerritegian zeko zirkilu galanta, lotu ninduten eta beharko aguanta. Handik entzuten nuen denen marru kanta, handik entzuten nuen denen marru kanta. Entzuten nituen hango marrudenak, nola Ramonen eta ala Polorenak. Antzi agonikoak irudizutenak, hau nion ni entzuten orain besterenak. Norbaitek entzungo ditu aukin eronenak, norbaitek entzungo ditu aukin eronenak. Haiek ikusitzean nire oroimenak, burura zetozkidan familiko denak. Gu hemen gaudelako oien sufrimenak, nola ana jarreba eta amarenak. Gu gaizkita ondo ez etxean daudenak, gu gaizkita ondo ez etxean daudenak. Bukatu nuen orduko afaria jaten, tortura tokira non eramaten nauten. Borreroek postrea prestauta zeukaten, ala zizitzaidan galderak egiten. Galderak egin eta egurra ematen. Galderak egin eta egurra ematen. Auspez jartzen induten uraren azpian, eta bertan eduki nahi zuten guztian. Burua altxatzen pixka bat uztian, barrua estuasun marroka tristian. Pentsa pertsona zer dan horta iristian. Pentsa pertsona zer dan horta iristian. Tratamendu klase hau
itzala, munduko hitz txarrenak ze jende zitala. Uretan sartu irten pasara itzala, zagi baten gizan urdaineko azala. Uste nuen bertantxe lertuko nintzala, uste nuen bertantxe lertuko nintzala. Marrotxak entzuten hani gau luzean, kezka eta minaren karga bihotzean. Jesus esazagutu nun bere hitz hotxean, ni loturik beizarra ganbelakoan zean. Han aurkitu ninduten astelen goizean, han aurkitu ninduten astelen goizean. Zaldibia mezketa eta Ernialde, han agertu zitzaidan makina bat jende. Patxi baina zeindek dana neri galde, bainoa auspez eta egurra beralde. Oiek denak probatu eta hemen gaude, oiek denak probatu eta hemen gaude.